Kerman Hondartzan. Kerman. Kerman. Kerman, zer daukazu gorraizeala? Bai, eske, liburu honek erabat harrapatuta nauka, haizu. Hau liburu puxka, zenbat orrialde ditu? 1800 orrialde inguru. Eta ze orrialdean zoaz? 1212 orrialdean. Jesus. Honezkero erabat aztuta izango dituzu hasierako kapituluak, ez? Aixo. Ni 2500 orrialde dituzten liburuak irakurtzen ere ohituta nago, Orrialde gehiagitxo iruditzen zait. Ze, autoreak ezaltzekagon gauza bera harinago kontatzea? Ez, ze familia edo saga baten istorioa kontatzen du. 2012 urteko istorioa da. Ja, ikusten dut, historiora bat modernoa. Aizu! Zenbakietako eta juntagailua behar den tokian ipini behar da, gogoan izan. Nire etxeak 140 urte ditu. Liburuak 1800 orrialde ditu. Liburuak 1810 orrialde ditu. Horren bestez, 1800 edota 1210 ez dira egokiak izango. Olatz. Ze? Jakin nahi alduzu zer gertatzen den liburuan? Bueno, venga, kontatu ordua. Bai, bitu. Protagonista Larry Thompson da. Eta oso aberatsa izan arren oso pobrea den emakume batekin maiteminduko da, Susanekin. Eta bere aita hil egingo du. Bai, baina, zeinen aita, neskarena ala Larryrena? Neskarena! Eta horrela, neska Susan bakarrik eratuko da, ze haren ama ere hil egingo da. Baina noren ama, Larryrena ala neskarena? Neskaren ama! Eta neskari bakarrik izeba zahar bat geratuko zaio. Bueno, zarra, itxusia eta sekena. Eta Larryk bere etxera erapango du neska gaixoa. Vale, orduan Larryren etxean biziko da. Izebaren etxean! Olatz, nabari da ez duzula ezer irakurtzen ze, ez duzu tutik ere ulertzen. Baina nola atrebitzen ze hori esatea? Haren eta bere formak nahastu egiten ditugu maiz. Larryk bere etxera eramango du neska esaten badugu, neskak Larryren etxean amaituko duela esan nahi dugu. Aitzitik, Larryk haren etxera eramango du neska esatean, neskak 3. baten etxean amaituko du. Kerman, kontaidazu Larryren kontu gehiago. Zu adarra gotzen ari zara. Ez oso interesgarria dago. Badakit 1800 orrialde dituzten liburuak irakurtzea, zuretzat denbora galtzea dela. Ja, baina zuk horren ondo kontatzen dezu engantxotu iten ezela. Bai, benetan. Bai? Begira. Azkenean Larry bili ondoren, neskarekin eskonduko da, eta haren izeba ere eskontzara gonbidatuko du. Baina izeba ez altzan zitala eta itxusia. Bai, baina bere iloba etxean hartu zuenean aldatu egin zen. Eta Larryren eskontza egunean 1500 metro kuadroko partzela oparitu zion. Bai, serio? Bai. Aldaketa, Baina eskondu ondoren, Larryk izeba bere gaztelura eraman zuen. Eta izebaren neskameare haren gaztelura joan zen bizitzera. Ja, eta? Benetan ez zela bere neskamea. Izebaren alaba eskutua zela. Izebak haren aitarekin erromantzea izan zuelako. Eta zergatik eskutatu zuten beren amodioa? Bere lenguzuarekin maite mindu zelako. Beraz, haren alabaren aita, haren osaba bigarrena ere bazen. Ama, utzi, Kerman, benetan. Liburu xelebreak irakurtzen ditu Kermanek, 1800 orrialdekoak. Alaxe esango dugu, 1800 edo 1810 baina ez 1800 edo 1810 Ados? Bestalde,
bere eta haren nahastu egin ditu Kermanek eta aldea zein den ikusi dugu. Larrik bere etxera eramango du neska. Hori esaten badugu, neskak Larriren etxean amaituko du. Eta Larrik haren etxera eramango du neska esaten badugu, neskak hirugarren baten etxean amaituko du. Argi geratu da? Bueno, badakizue, beti bezala, honekin edo harekin, baina egin.